ezin dugu. Bueno, bai, zuzenean gaude. Vale. Vale, eskerrik asko etortzeagatik. Hori, esan bezala, kaixo eta, nago, bebai pentsatzen bideoan aber ondo gartzen garen, aber burua ondo gaude, ez? Teleberrian baldin bagaude bezala. Zuri pixka moztu zaizu burua. Zuk uste? Bai, igual bai. Bai, igual horrela. Edo gerturatzen dugu pixka gehiago. Hori? Gure sitkomoa jarraitzeko, gerturatuko dugu pixka. Jo, mugitzen da asko. Gerturatuko dugu. Bai, ziur. Baina, edo urrundu, ez? Bai, urrundu izan barko zen. Gerturatu baino gehiago? Urrundu. Hori da, bai. Horrela sartzen zara? Bai. Bai? Bai. Bai, hobeto. Baina ikustu bai, ez? Horrela buru osoa. Eta zu ere ondo, Bai. Bai. Bueno, mila esker. Hau da, argitaletxe txiki bat izatearen adibide bat, argitaletxe independientea. Hori, esaten genuen bezala, kaixo eta eskerrik asko tortzeagatik. Konsoni dakizuen bezala 1986 garren urtean hasi zen, eta hasieran arte garaikideko proiektuak ekoizten zituen gune gisa, hasi zen, Zorroza aurreko fabrika abandonatu batean. Eta hortik gainera hartu genuen Konsoni izena. San Frantziskoko auzoan kokatu ginen geroago, eta gure espazio ekimen kultural, sozial eta artistikoen topagune bilakatu zen. Guzti hau, isiar oso ondo daki, baina, bueno. Ia 30 urte geroago proiektu hura aldatzen joan da. Askotan esaten dugu Konsoni pizti mutantea dela, baina bere funtsa mantendu egin da, nola baiten. Artea pentsamendu kritiko eta gizartearen eraldaketarako grina uztartzen kultura kritikoaren bitartez. Bidean, argitalpenak egiten hasi ginen, 2019 urtean munduaren sorleku bildumaren barruan, 2019-2020 justo pandemia hasten zanean, oso momentu egokia, liburu bildum berri bat hasteko, eta hor jarri genuen martxan munduaren sorlekoa deitzen den liburu bilduma hau. Literaturari eta saiakerari eskainitako bilduma. Hortik aurrera gure burua argitaletxe gisa aurkezten hasi ginen, nortasun mutante eta disiplina artekoarekin beti ardatz bezala. Guretzat itzulpena tresna politiko eta poetiko bada, hizkuntza gutxituen arteko zubiak eraikitzeko modu bat, euskal egile ezberdinak gaztelaniara pasatu ditugu eta klasikoak ere euskarara ekarri ditugu. Miren Amuriza, Usu Alberdi, edo Montserrat Roig eta Virginia Woolf besteak beste. Hizkuntzen arteko elkarrizketa bizia sortuz. Itzulpenaren bidez hizkuntza gutxituen aldeko apostua egin genuen, horrela euskal literatura Estatu Espainolean eta Hego Amerikan ezagutzera eraman genuen. Azken aldian beste urrats bat egin dugu, euskaraz idatzitako lanak argitaratzen hasi gara. Zirriborroak eta gero izan zen lehen esperientzia, eta egun hauetan, areto honetan bertan, Antxine Mendizabalen Katona eta Daneles Arriugarteren beste zerbait liburuak aurkeztu ditugu. Orain, Nagugorrik dugu esku artean, gure katalogoan beharrezkoa zen lekua hartuz, Konsoniren historia luzearen baitan, gaur aurkezten duguna ez da soilik liburu bat, naiz eta hori dirudi, baizik eta artearen, literaturaren eta hizkuntzen arteko elkarlana. Elkarrizketan aritzen diren gorputzen, ahotsen eta pentsamenduen topaguna. Gaur aurkezten dugu Isiar Rozasen liburu berrian, Arrugorrik, eta niri bereziki hunkigarria egiten zait momentu hau. Aspalditik ezagutzen dugu elkar, Isiarrek eta biok. Berak askotan kontatzen du artelekun ezagutu ginela eta lehenengo aldi izan zela Santi Erasoren bulegoan, atean, hori da. Ordutik hainbat ekoizpenetan eta elkarlanetan gurutzatu dira gure bideak, literatura eta artearen arteko lurraldeetan. Isiar Rozas, Konsoniren konplize aspaldiko eta maitea da. Sonar la voz
9 ensayos y 9 partituras 2022 urtean argitaratu genuen, berarekin poesia, partitura linguistikoak eta teoria uztartzen dituen lana. Batzuetan soinua, batzuetan irudia, batzuetan testua dena, eta bere praktika literarioaren oinarri bihurtu dena. Nolabait, Nagu Gorrik liburu horren jarraipena da, ari beretik sortua, behintzat, eta era berean Pamielak argitaratutako Beltzuria eta Unisono bezalako lanekin elkarrizketan dago, Rozasen unibertso literario eta sonoro horren parte gisa. Ondoren, Azala talde kide bezala garai horretan, Zirriborroak eta gero proiektuaren ekoizpenaren atzean egon zen, Isiar, eta esperimentazioaren eta pentsamendu kritikoaren eremu komun horretan, Konsonik argitaratu genituen proiektu horren ondorioz sortutako bi liburu, Borradores del Futuro eta Zirriborroak eta gero, Isiar Rozas irakaslea, ikertzaile zorrotza eta idazle trebea da, kulturaren arloan ibilbide oparoa egin duena, hainbat liburu argitaratu ditu eta bere lana ahotsaren, gorputzaren eta literatura hizkuntzaren arteko muga horietan kokatzen da. Nagu Gorrik idatzitako liburua da, bai, dudari gabe, baina entzumenetik pentsatua eta bizitzatik vibratua. Liburu fisikoa, prekarioa, zaurgarria eta trascendentala. Trascendentala hitza gainera gure artean asko errepikatu dugu. Pertsonala eta kolektiboa. Eta ibilean zentzu bat ehuntzen doa, pasaia mota bat, idazketak eratzen duen espazio sozialean, Isiarrek hizkuntza bera materia bihurtzen du. Azala, listua, arnasa eta soinua bihurtzen dira hitz. Liburu honetan, baina zure lan askotan esango genuke. Hemen hizkuntza biluzten doa, morfemak gorputz bihurtzen dira, isiltasunak ere badu lekua. Liburuak entzumenaren bidez pentsatzeko gonbita egiten du. Zer entzuten dugu, nola entzuten dugu, eta nola eragiten digu entzuten dugunak gure gorputzetan eta gure harremanetan. Memoria eta lurraldea, biluztasuna eta zaurgarritasuna, bizitza eta heriotza, feminismoa eta ekologia aurkitu alditugu liburu honetan. Rozasen idazkera erritmikoa da, partitura baten modukoa. Atalak arnasa bezain bizkorrak dira, eta hitzen artean espazioak uzten ditu soinua eta isiltasuna entzun ahal izateko. Liburua lehen aldiz entzun nuen urtarrian, Isiar Azkuna Zentroko ikertzailekidea da, eta han Alondiga Azkuna Zentroan antolatutako solasaldi baten aurretik Isiarrek ozenki irakurri zuen liburua. Liburua oraindik prozesuan dago, beste entzumen batzuei, beste gorputz batzuei konposatzen doa erritmoa aditzeko, esan zuen orduan Isiarrek. Beste behin, isilik irakurri nuen, eta azkenik berriro ozenki etxean haren hitzen gorputza nigan errotzeko. Liburuak aukera ematen dizu gorputza irakurketan jartzeko, arnasa, ahotsa eta entzumenaren mugan irakurtzeko. Horrek egiten du Nagu Gorrik literaturatik harago doan esperientzia. Irakurri beharreko liburu bat ez ezik, entzun eta sentitu beharreko gorputz bat ere bada. Oraingo honetan, Isiar gainera, Bigara sormen taldearekin lan egin du, Itziar Aramuru eta Ander Garzia, eta liburu bilduma honek badauka bere diseinua, eta Rosa Job diseinatzaileak bere garaian egin zuen, baina Bigara taldeak oraingo honetan interbentzio batzuk egin dituzte diseinuan, oso pozik, gelditu gara emaitzarekin, eta beraiek ere egin dute Azalaren, liburuaren Azalaren irudia. Beti guretzat oso garrantzitsua da, bilduma honetan,
beti artistak parte hartzea liburuetan azalak garatzeko, eta beti nolabaiten liburuaren edukiarekin elkarrizketa bat sortzea. Nagu Gorrik oso ondo kokatzen da, Consoniren katalogoan, artearen eta literaturaren arteko mugak, esan dugun bezala, desegiten dituen lan gisa, guretzat funtsezkoa da gorputza, soinua eta pentsamendua uztartzen dituzten proiektuak babestea. Berriro ere, horixe egiten du, hitzak, arnasa, paisaia, soziala nahazten ditu lan honetan Itziarrek. Eta ekofeminismo soniko bat zabaltzen du nolabaiten. Beraz, gaur aurkezten dugu ez da soilik liburu bat, esan dudan bezala, baizik eta elkarlanaren historia bat. Laguntasunez, entzumenetik eta desio artistikotik eraikitako ibilbide baten beste kapitulo bat. Itziarrozazen literatura gainera erlauntza sendoa osatzen du gure beste egile batzuekin, Chris Krausen introspekzio intelektualarekin, eta Cristina Rivera Garzaren hizkuntza biluzketarekin, eta gero ere Cristina Rivera Garzak esaten du liburu guztiak artefakto kolektiboa direla. Eta nik uste dute liburu hau literalki hori da beste liburu batzuk baino gehiago. Bigarako lankidetzarekin, lankidetzagaitik, baina gero ere, adibidez hori Azkuna Zentroan egin zenun irakurketa eta solasaldi hori liburua argitaratu baino lehen, ez? Hori nik uste dut oso esperientzia polita eta azpimagarria dela. Eta ez dela hain ohikoa. Prozesua bukatu baino lehen, liburua aurkeztea eta nolabaiten irekitzea prozedura, ez? Hori benetan artefakto kolektiboa nik uste dute bihurtzen duela liburua. Chris Kraus aipatu dugu, bai Cristina Rivera Garza, eta gero bestetik Donna Haraway, generoaren apurketa horretan eta hizkuntzarekin egiten duen jolasean, ez? Nik uste dute Itziarrek berak ere bere idazkeran erreferente bezala hartzen duela Donna Haraway, eta bai hori genero apurketa horiek eta bai hizkuntzarekin jolasa amankomunean dauka Harawayrekin. Bukatzeko eskerrik asko Itziar berriro, gurekin partekatzeagatik zure unibertsoa, zure unibertso poetiko, politiko eta literario hau, eta eskerrik asko hemen zaudetenei entzuteagatik, Nagu Gorrik gorputzaren, hitzaren eta munduaren arteko dardara bat da, esan dugun bezala, eta gaur hemen dardara horretan gaude guztiok. Beraz, hori da. Eta, orain garrantzitsuena da, Itziar entzutea. Eta zu entzutea. Mi esker, Maria. Ze gutigarria, nork esango zigun, hori ate hortan topo egin denuen, egun hartan, 20 urte baino gehiago pasatu dira, eta hemen egongo ginela elkarrekin liburuak aurkezten. Bizitzarra lako. Eta euskeraz, gainera. Eta euskeraz, bai. Hori, egunon, mi esker, benetan, hori, batez ere, Consoniri lehenengo eskerrik asko posible egiteagatik, ez da, argitalpen hau, eta batez ere zuen pasioarengatik. Pasioa, desioa, ez da, beharra, gauzak egiteko behar hori, egiten du gauzak benetakoagoak edo izatea, ez da. Orduan, hori, lantalde osoari. Maria hemen dago, lantalde osoaren izenean. Badakizue, liburu bat aurkeztea beti da poza handi bat, eta aldi berean badu liturgiatik ere bai, olako leku batean, horrek ere ematen dio kutsu hori, ez da. Egia esateko, momentu hontan, esan nahi dudan guztia, hemen dago. Orduan, hemen zuekiko eskeronez esango dudana, doa honen atzetik, pixkat, ez da? Honen atzetik, saiatzen, edo, ez da erresa, niretzako hainbeste urte, denbora luzea eman dute lan honekin, eta hori, benetan hemen dago, ez da? Orduan,
Mariak esan du nonbaiten, esperientzia, irakurtzeko esperientzia hori egin behar dela, hau zer dan ulertzeko esan behar nuen, baina hitz hori hemendik desagertarazi nahi dut, orduan ez dut hitz hori erabiliko. Liburuak Narrugorrikek biltzen ditu, zeharkatzen ditu biluzdura uneak eta moduak. Uneak esaten dudanean, esan nahi dut Mariak jada dagoeneko aipatu dituen hainbat une, soinuak, vibrazioak, dardarak, irudiak, erretratuak, lagunen erretratuak, paseoetan eta asko ibili naiz liburu hau idazten duen bitartean. Eta askotan gonbidatu ditut lagunak, maite ditudan pertsonak, nirekin paseoak ematera, eta horren paseoien ondorioa edo izan dira hemen biltzen ditudan erretratu batzuk. Edago dantza mikro eta makroskopiko bat, nolabait, daude narrazioak, ere bai, poemak. Daude memoria zatiak personalak eta kolektiboak direnak. Literaturak edo idazketak eratzen duen espazio sozial horretan jartzen ditudanak, ezta? Esan dut hori, biluzdura uneak eta moduak zeharkatzen dituela liburuak, eta moduak esaten dudanean, esan nahi dut, biluzdura esaten dudanean irudikatzen dugu norbait arropik gabe, arropari gabe, Narrugorrik, ezta? Hori bada biluzdura, baina biluzdura hori baino askoz gehiago da. Gure gizartean daukagu iruditeri hori, biluzik berdin arropik gabe, ezta? Baina biluzik gaude jakina jaiotzen garenean, baina ez bakarrik arropik gabe jaiotzen garelako, ezik eta jaiotza dalako zaurgarritasun, vulnerabilitate, une goren bat, eta biluzik gaude ere hiltzen garenean, arropaekin hiltzen bagara ere, ezta? Orduan, liburuan biluzdura ulertzen da fisikotik edo arropik gabe ekintza horretatik haratago. Ulertzen da ere vulnerabilitate hitzarekin, oso presente dago zaurgarritasuna liburuan, ez nirea bakarrik, hori, idazketak eratzen duen espazio sozial horretan, nirea zaratago joaten den biluzdura horretan zorionez, ezta? Zorionez eta tamalez, denok sartzen gara vulnerabilitate horren baitan, ezta? Gure bizitza prekarioak kakotxen artean, ze gure prekaritatea da nonbaiten ere lehen munduko prekaritatea, ezta? Eta adibidez, vulnerabilitate hitza dago, vulnerabilitate egoera asko dago liburuan, eta oso polita da vulnerabilitatea, zaurgarritasuna, baina vulnerabilitateak mantentzen du hitzaren jatorria, dala vulnus, eta vulnusek esan nahi du zauria, baina esan nahi du zauria zauri irekia, zauri biluzik dagoen zauri bat, ezta? Kanporantz ateratzen den zauri bat, eta aldi berean indartsua dena, daukana potentzialitate bat, ezta? Eta niri asko gustatzen zait, eta asko interesatzen zait, vulnerabilitatearen azalpen hori, vulnus jatorrizko hitzetik datorren hori. Orduan, moduak, biluzdura fisikoa, jaiotza, heriotza, biluzik gaude ere entzuten dugunean, entzumenaren ekintzan erabat biluzik gaude, belarriak tapatu ditzakegu, tapoia jar ditzakegu, baina gure belarriek ez daukate betazalik. Entzumena da oso irekia dagoen zentzumena, irekiena, ziur aski, ezta? Zentzumen guztiak bizi daitezke modu ireki horretan, begiak ere bai naiz eta begiak itxita izan, baina entzumenak dauka biluzdura mota sakonago bat. Eta orduan, liburuan egiten dut entzumen ariketa sakon bat, honekin esan nahi dut, soinu asko dagoela eta idatzi ditudan testu asko hasten dira entzumen ariketa batekin, entzumen ekintza batekin, ezta? Eta entzumenarekin ere gertatzen da gauza bat oso ederra, beste zentzumenekin ere gertatzen dena, edo gertatzen aldela, eta da entzuten dugunean ukitu egiten dugula. Eta aldi berean ukituak gara.
Ikusmenarekin ere hori gerta daiteke, baina entzumenarekin egiten da nonbaiten ukitua izan eta ukitze ekintza hori ez dakit nola deitu, sakonago edo sentiberagoa, ezta? Orduan, entzuten dugunean ere biluzi gaude. Gero, hitzarekin eta lengoaiarekin egin dut ere biluzdura ariketa bat. Ematen du striptease badala liburua, baina ez dauka zerikusirik horrekin. Hitzei azalak kendu diedala, esanahia edo pixkat biluztu dudala soinuaren alde jartzeko. Honekin esan nahi dut. Hitzak badakizue izan daitezke irudiak, hitz bat erabiltzen dugunean, esaten dugunean, irudi bat etortzen zaigu, izan daitezke soinua, izan daitezke keinu bat, eta izan daitezke ere edo dira, hori gailentzen da, gure hitzarekin dugun harremanean esanahia. Hitzak guretzako esanahia dira, gure egunerokotasunean, ezta? Baina barneratzen bazara hitzaren beste geruza hauetan, irikitzen da esparru oso emankorra, eta orduan nik egiten dudana edo egin dudan bilaketa izan da justu hitzaren esanahia soinuaren eta erritmoaren eta Mariak aipatu duen dardara eta vibrazio horren zerbitzura jarri dut. Ez dakit ongi ulertzen den, baina bestela gero galdetu, bale? Orduan, biluzdura mota guztiek zeharkatzen ditut liburuan, eta aipatu ditudan une eta modu horiek zeharkatzen ditut liburuan, eta irakurriko dizuet Luz Pitxel poetak hemen idatzi duena, berak idazten du. Gauza guztien aldibereko presentziaren sentsazioa. Txikitik oso handira zabaltzen eta edatzen den espazio batean. Txoria goian, zomorroa harriaren azpian, argiaan, soinua oso hurbil, usaina, ukimena, ezetasuna, eta gorputzak gorputz osoak dira beti. Ahotsa soinuaren artean, guztietan biluztasuna. Hori bakarrik irakurriko dut, gehiegi ez luzatzeko. Luz Pitxel poeta galiziarra da, baino berarekin lanean ari naiz orain liburuaren itzulpenean, orduan irakurri ahal izan du gaztelaniaz eta horregatik ezagutzen ditu liburuko edukiak eta horregatik idatzi ahal izan du hau. Agian ez duzu ezagutzen horregatik aipatzen dizuet. Igual gehiegi, pixkat laburtuko dut, gehiegi ez luzatzeko. Orduan, Mariak esan du liburu bat baino gehiago dela, niri gertatzen zait, ez nagoela orokorrean, ez zuk esan dezunagatik, baina kosta egiten zait klasifikazioetan sartzea. Gu gauza asko garen bezala, gutako bakoitza gauza asko garen bezala, liburu hau gauza asko da. Ez da poesia, novela, poesia, narrazioa, aipatu dudan guztia dago, ez da erritmo guzti hori, dardara guzti hori orduan. Nahiago dut, iruditzen zait interesgarriagoa klasifikazioetatik haratago joatea. Klasifikazioa berritugu gauzak ulertzeko eta esateko, hau hori da, edo hau nire etxean apal honetan jarriko dut, edo liburu dendan, edo hemen, ez da, hau hemen dago klasifikazio izugarria, hori ikusten da, kolokazion de los libros, ez da, adibidez. Hor dago klasifikazio bat, klasifikazio horren atzean dago pentsamendu bat, buru asko, ez gara osartuko, seguro urra honditan sartzen garela, baina, esan nahi dudana da, konbite bat badela ere klasifikazioetatik haratago joateko eta esan dudana, gu gauza asko garen bezala, gutako bakoitza gauza asko garen bezala, eta gauza horien guztien artean mugimendu etengabean gauden bezala, liburua ere dantza horretan dago, ezta. Orduan, interesgarriago iruditzen zait liburuan zer dagoen.
esatea edo zer daukan, ari naiz horretaz, hitz egiten hasi naizenetik, baina gehiago zehazten joango naiz. Zer dago, badaude gorputzak, Mariak ere esan du, izakiak, organismoak, animaliak, harriak, zuhaitzak, landareak, pertsona jakinak, pertsona zehatzak, daude harriak, dago mapa bat, harritzar izenekoa, orain hitz egingo dute bigararekin egindako mapa horren inguruan. Dago zaurgarritasuna, aipatu duguna, leheno, Mariak esan duena, eta nik ere azpimarratu dudana, dago ere, eta hau agian pixkate arraro egingo zaizue, baina dago lengoaiaren erotizazio bat. Horrekin esan nahi dut berriro ere gauza sexual batetik haratago, esan nahi dut hitzak ahora eraman eta hitzekin gauzak biziagoak egiteko aukera hori. Hitz poetikoak ematen duen aukera hori, ezta? Hori oso ederra iruditzen zait hitzak daukan indar hori, ezta? Harriagoa egiteko, adibidez, ezta? Eta nire ustez horrek zerikusia handia dauka gauzen erotizazioekin, gauzen vibrazio horrekin, gauzak biziagoak egiteko aukera horrekin. Eta hori ere badago, lanean, desira dago, desira asko dago, adiskidetasuna, Mariak ere aipatu du, maitasuna, gauza txikien desagerpenari buruz ere hitz egiten dut, idazten dut lanean, gauza txiki guztiak desagertzen ari dira, eta ez dut nostalgiatik egiten horrela da, eta aldi berean konturatzen gara zenbat behar ditugun gauza txiki guzti horiek gure bizitza mikropolitikoetan. Gure bizitza mikropolitikoa oinarritzen da gauza txiki guzti horietan. Eta gauza txiki guzti horiek desagertzen ari dira. Adibide oso erresa jarriko denok ulertzeko, baina hori, Gipuzkoako plazatik hemengo bidean zenbat kafetegi, zenbat denda, zenbat gauza desagertu diren. Eta niz nahi donostiarra, baina ez da donostiarra izan behar hori ikusteko eta hori jakiteko, txikitan ezagutzen genituen, eta ez da nostalgiatik, zer ikusia dauka gizarte eredu batekin jakinez. Bueno, horren inguruan ere badira desagerpenaren inguruan, badira gogoetak, poemak, badira olako, badago ere indarkeria mota desberdinak agertzen dira, lanean. Eta azpimarratu nahi dut gauza bat dagoena eta niretzako aurreko liburuekiko desberdina edo dena. Lehen esan dut memoria pertsonala eta kolektiboa agertzen dela. Memoria pasarte horietako batzuk datoz entzumenetik, entzumen ariketatik, adibidez lasartearrekin izandako solasaldietatik. Eta orduan, memoria ariketa horretan agertzen da lasartea. Nire jaioterria, gure jaioterria, hemen gauden batzuon jaioterria, 60, 70 eta 80 hamarkadetako lasarte, erabat abandonatuta zegoen lasarte hori, udalik gabe, erakundeek erabat ahaztuta zeukaten lasarte horren pasarte batzuk agertzen dira egin dudan entzumenetik abiatuta egin dudan memoria ariketa horietan, ezta. Eta, horregatik esaten nuen leheno memoria ariketa hori pertsonala dela, baina aldi berean kolektiboa dela. Ja labur, ez dakit zenba denbora dara madan, ezketan? Norbaitek argazkiren bat atera nahi badin badu eskartuko. Edo zerbait galdetu. Eta zerbait galdetu, baina argazkiren bat. Amaikak dira, demora. Nola, bi bakarri nago ez daukat inor argazkiak ateratzeko. Aztu zaigu hori esatzen. Hori da, aztu zaigu lehen eskatzea, orduan eskatzen dizuet orain horrela. Modu diskreto batean. Eta ez dakit, norbaitek zerbait galdetu nahi badu, mesedez, esan, pixkat gehiago hitz egingo dut, gauza pare bat gehiago esan nahi ditu dalako, baina 5 minututan edo amaituko dut. Ez dakit orain arte zerbait galdetu, komentatu. Bale, orduan jarraitu egingo dut. Hori, orduan, hitz egiten ari nintzen liburuak zer daukan, zer dagoen, eta zerbait badago, eta munduan egoteko modu bat arakatzen dut, lanean.
Eta intimidadea handia dago ere. Intimidadea handia dago, Narrugorrik lan honetan, baino ez dena nirea. Ez dena nirea. Eta hori niretzako izan da ere bilaketa handi bat, ezta? Nola egin zerbait intimoa, nia agertu gabe, ezta? Orduan nia transcenditzen dut nonbaiten, horregatik ere transcendentala hitza. Ez transcendentala, bueno, hori ere bai, egon daiteke, baino hor ez nahi sartuko, ze bestela gehiegi luzatuko naiz. Baino badago nia transcenditzeko, niaz haratago joateko bilaketa bat, ezta? Orduan, hau dena esan da, liburuko orrialde bakoitza da eskaintza bat. Norbaiti, zuetako batzuk zaudete orrialde hauetan, aipatuta, pertsona jakin batzuri, argi momentu bati, haurtzaroko paisaia bati, orrialde bakoitza da eskaintza bat. Ze niri benetan interesatzen zait joan itzuli hori, norabide bikoitzak. Lehen esan dut, ukitzen duzunean, ukitua zara, orduan nik hau eskaintzen dudanean badaki zerbait itzultzen dela. Hori, konexio sare hori interesatzen zait, etengabeko joan itzuli horiek, ezta? Eta gauza bera gertatzen da ere irakurlearekin, edo espero dut hori gertatzea, ezta? Liburua ez da erabat nirea, ez da erabat irakurlearena, dago erdigune batean, ezta? Espazio hori. Esaten dudanean ez dala erabat nirea, esan nahi dut, nik ez dudala erabat kontrolatzen hemen dagoena, eta hori asko interesatzen zait. Oso pentsatua dago, oso landua dago, urteetako lana da, baina aldi berean ez dut kontrolatzen, eta hori niretzako plazerra handia da, hori gertatzea. Orduan erdigune horretan dago lana, ezta? Espazio, lehen aipatzen nuen, idazketak eratzen duen espazio eta denbora sozial horretan. Orduan, irudikatu dezakezu ere, orain arte esan dudanagatik, liburuak gonbidatzen duela, lehen esan duzuzuk, nola esan duzu, bueno, nik beste modu batean esango dut, baina zuak esan dakotik hartu dut, gonbidapena da barrura begiratzekoa, baina aldi berean kanpora. Dago mugimendu bikoitz hori, ezta? Barrura eta kanpora eta barrura. Eskatzen du ere, bueno, Mariak esan du, irakurri duen azkeneko aldian, ozen irakurri duela. Hori, liburua irakurri duten lagun gehiagok esan didate, ozen irakurri behar izan dutela azkenean liburuan gehiago sartzeko. Liburuak eskatzen du hori. Bai. Ibon Erregek esan zuen ere, entzunez, irakurtzen dela entzuten. Liburua, ezta? Bai eskatzen duela presentzia bat, baina irakurri daiteke ere arreta erabat diluituta izan da, baina nik idatzi dut presentzia batetik. Hori horrela da, eta behaketa eta kontzientzia handiarekin idatzi dute liburua, naiz eta ez kontrolatu erabat hemen dagoen. Gauza batek ez du besteak entzen. Orduan, ja bukatzen joateko, oraintxe hitz egingo dut liburuaren irudiarekin, bigararekin egindako lanari buruz, baina horretik esan nahi dut irudikatu dezakezu ere, esan dudan guztiarengatik, askatasuna handiz idatzitako lana dela, eta eskaintza bat dela esan dut orrialde bakoitza, eta eskaintza bat da ere idazketaren ekintza berari, idazketari. 25 urte dira lehenengo liburua kaleratu nuenetik, uste dut gaur, gainera, ez didazu sinistuko, gaur edo atzo edo bihar, osea bai, egun hauetan, 25 urte lehenengo liburua kaleratu nuela arkaitzekin, arkaitza alboan nuela. Bai, eta orduan, ze konstelazio polita. Eta orduan, hori, 25 urte hauetako kontinuum hori dago hemen ere bai. Honek ez du esan nahi nire liburu guztiak hemen daudenik, baizik eta hori, kontinuum hori, ezta? Egiteko
modu, bilaketa, eta adibide bat ere jarriko dut, hola zehazteko gehiago edo lurrera ekartzeko esaten ari naizena, liburuko lehenengo estena, ez lehenengo hitzak, baina lehenengo estena iturri batean gertatzen da, eta iturri hori da Beltzuria laneko, liburuaren amaieran agertzen den iturri. Horrelako ispilu joko asko dago lanean. Beste ispilu joko bat, eta oraintxe bigararen lanari buruz hitz egin aurretik, beste ispilu joko bat dagoena, da agertzen dela tradizioa. Agertzen da tradizioa. Agertzen da adibidez Lazarragaren eskuizkribua. Dago ispilu joko bat, euskal literaturaren tradizioarekin eta orainarekin, baina nunbaiten tradizio hori ere desera ikitzeko, horrelako zerbait. Eta agertzen da, eta garrantzi handia dauka, Lazarragaren eskuizkribuaren esaldi batek, justu 25. orrialdean agertzen da. Eta esaten du, Lazarragak idazten du, eta nik lapurtua Lazarragari. Pilosik jaio nintzan, pilos nago, pilosik hilgo naz, ni guero. Hemen jasotzen du Lazarragak ideia hori, ezta? Biluzik gaudela jaiotzean eta heriotzean. Karo, berak kristautasunetik jasotzen du, dudarik ez, baina ideia hori niri asko interesatzen zait, orain dela milaka urte ere, kristauak ez ziren beste tradizioetan, ekialdeko tradizioetan, kristautasuna baino lehenagotik, askoz lehenagotik ere horrelako pentsamenduak zeudelako, ezta? Eta ekialdeko tradizio horiek ere presente daude hemen lanean. Bueno, bukatzeko liburuko gauzarik garrantzitsuenetarikoa da irudia. Irudiaren lanketa, Itziar Aranburu eta Jon Ander Garziarekin egindako lana, gure 3. umetxoa elkarrekin, ezta? Beltzuria eta unisonoaren ostean. Eta oso ederra da Jon Ander eta Itziarrekin lan egitea, ze, karo, niri gertatzen zait, nik hasieratik egiten dudala lan irudiekin. Hasieratik daude presente irudiak. Adibidez, 169. orrian dagoen Harritzar mapa. Mapa hori da Euskararen herri hizkeren atlasetik hartutako mapa, biluzdura, Euskaltzaindiak biluzdura hitzari eskaintzen dion mapa da, eta hori egon da oso presente nirekin liburua idazten hasi nintzenetik. Eta orduan Itziar eta Jon Anderrek bihurtu dute Harritzar mapa honetan, ezta? Harrien presentzia egonda ere prozesu osoan, harriak erabili ditut, badibidez leku haizetsuetan idazten nuenean orrialdeak heltzeko, eta orduan beraiek egin dutena da liburuan zeuden niretzako batzutan oharkabean zeuden harri horiekin, egin dute bai Harritzar mapa eta bai azala, eta aipatu ez ditudan gauza asko. Bestela gehiegi luzatuko naiz, baino adibidez badago atal oso bat, 5. atala, Las Rujas izenekoa, argazkiz osatutako atala da, ez dago, esan behar nuen ez dago hitzik, baina ez dut esango, eta orduan argazki horiek dira nik nire ibilaldietan eta atera ditudan argazkiak, eta gero beraiek egiten dute horrekin lanketa bat. Orduan dago 3 arteko etengabeko solasaldi bat. Ez da nik liburu amaituta beraiek diseinatzen dutela. Hortik askoz organikoagoa da, eta erabakiak beraiek proposatzen dituzte gauzak, eta gero erabakiak elkarrekin hartzen ditugu, eta zoragarria da horrela lan egin ahal izatea
Eta, bueno, hein handi batean, eta ja honekin bukatzen dut, hein handi batean horrela egin ahal izan dut lana ere Konsonik argitaratu hartzuelako liburua, eta Azkuna zentroko ikerlari kide naizen heinean 2 urtez gonbidatu naute bertako ikerlari kide izatera, eta horrek ere aukera eman dit, nire lan egiteko moduetan gehiago ikertzeko, ezta? Eta gonbidatzeko beste artista batzuk nirekin lan egitera modu profesionalagoan. Eta orduan, hori, eskerrekin amaitu dut, eta eskerrekin amaitzeko, hasi dut barkatu eta amaitzeko eskerrek asko ere Azkuna zentroari, Fernando Pérez eta Raquel Espartari batez ere, horrelako idazteko beharrezkoak diren kalitatezko espazioak eta denborak eskaintzagatik, ezta. Eta hauxe da nire aldetik. Ez dakite... Nik orain entzun da, pentsatzen dut, esan duzula definizio bat, eta inbidia eman dit. Esan dut, hasi behar nintzen hori, esaten entzumenetik abiatuta memoria, eta egia da, hori dela liburua. Entzumenetik abiatutako memoria. Eta horrekin, memoria nik uste dut, eta esan zenun alondegian ere ez. Beste liburuekin konparatuta, honetan igual gorputza, erotismoa, fizikoagoa den liburu hau beste batzuk baino? Nik ez nuke esango fizikoagoa denik. Egin dudana da askatasun gehiagoz idatzi dut, eta izan dut oso presente, zentzua eratzen doa denbora guztian. Lehen esan dut esanahia jartzen dudala soinuaren aldean eta soinuaren zerbitzura, baina zentzua dago, esanahi bat dago. Baina igual, pentsatu dut asko irakurlearengan, nik nahi izan dut beti nire amak liburua ulertzea. Hori izan da nire helburu nagusia. Esan nahi dut, irakurle guztientzako liburua dela, baina aldi berean gonbite bada, eta ez dut leheno esan eta esan nahi nuen, gonbite bada lerro zuzenetatik, arrazoitik ateratzekoa, eta nik neuk ere hori egin dut. Ez nintzen ausartu hori beltzurian egitera, eta hemen gehiago ausartu nahi horretan, ezta. Hori dago nire egunerokotasunean, oso presente, baina gero idazten duzunean, ematen du gauzak egon behar dutela lotuagoak, eta izan behar dutela logikoagoak, eta zentzu gehiago, eta poesiak ere ematen dizu aukera hori dena askatzeko. Gero esan duzu nia desagertzen dela, eta badago pasarte bat, kasualidad zu, 25 orrialdea esan duzu lehen, eta ni 25 orrialdea neukan markatuta, bereziki iruditu zitzaidan liburuaren adibide edo, ez dakit nahi duzun zuk justu bukaeran hemendik nahi duzun zuk igual irakurri entzuteko den... Pasarte osoa? Pasarte hori, bai. Liburu osoa? Esan editorialde osoa? Hau, bakarrik. Bukaera hori. Bale, bai, ez dakit ulertuko den horrela, baina bai, esaten ari naiz ez dela ulertu behar. Hori da. Esango dut, irakurriko dut. Ezkutukoak, agerikoak, esandakoak, esanezinak, babesezkoak, zitalak, denak gorantz. Igotzen dira batzuetan ni, zu, hura, gu, zuek, haiek. Bestetan ni, zu, hura, gu, zuek, haiek. Soinu eta hots guztiek, denek eratu zaituzte. Denek izateari uzten diotenean. Orduan txe, ez aurretik. Niretzat pasarte hau, badauka liburuaren hainbat gai, puntu, hainbat une, hainbat alde batetik hori niaren desagerpenaia hor agertzen da, hotza, soinua, eta memoria bebai hor agertzen da, mugimendua, ez dakit oso ondo segaitik, baina bada pasarte bat ni behin baino gehiagotan irakurri dudana. Eta iruditzen zaidana oso liburuaren muina dela.
eta kasualidadez lehen zuk aukeratu duzu orrialde berdina irakurtzeko goiko partea, eta bapatean esan dut begira, zirkularra egiten dugu irakurketa, zuk orrialde bereko lehenengo esaldia aukeratu eta nik orrialde bereko bukaera. Nahiko zirkularra bada ere liburua? Zirkularra baino elipsea dago, niretzat oso presente. Elipsea, itzuli eta joan pixkat lupak bestela, joan itzuli, baino beti zerbait gehituz. Denboraren forma eliptikoa uste dut oso, zirkuloa da, baina gero ireki egiten da, ezta? Eta ixtera doanen ireki egiten da, eta ireki. Eta nik uste dut niri asko interesatzen zait denboraren forma hori, ezta? Eliptikoa, zirkularra, baina. Bai, eta gero lehen aipatu duzu entzumenarena, egia da, ez dakit zuei, baina niri gertatzen zait entzuten dudanean, hori, entzun, aditu, euskera ederra da, aditu hitza oparitzen digulako. Aditzen dugunean, batzutan etortzen dira memoriak. Soinu batek, ekartzen dizu memoria bat, hartzaroko zerbait, edo atzoko zerbait, edo bai, orduan entzutea gauza ederra da zentzu horretan. Ekartzen dizkizu, hotxek, soinuek ekartzen dituzte gauza pilo bat, eta orduan hori erabili dute idazteko, materiala sortzeko. Eta gero hor egin dut ere garbiketa, gauza pilo bat utzi ditut albo batean. Oso ondo, ez dakit, desde luego, esan duzun prozedura horretan bigara taldearekin, orduan esaten duzu ez dela diseño, ez dela zerbait dagoela bukatuta, eta orduan nola egiten duzuela, nola da? Kontua da, elkarrekin bidaiatu degula ere bai. Nahi baino gutxiago, baino elkarrekin denbora eta gero daude gure bizitzetan leku amankomun, gauza amankomun asko, eta elkar oso ongi ulertzen dugu, askotan hitz egin gabe ere. Oso harreman, ez dakit, berezia da zentzu horretan, eta, nik badakit beti beraiek idazten ari direna, orain itziar egiten ari direna dakit, berak daki, eta igual ez geha ikusten, baina badakigu, eta gero ikisten da momentu bat, berak pasatzen dit berea, nik nirea, berak dauka begirada oso zorrotza, irakurle oso zorrotza da, orduan, bai, ni baina askoz gehiago. Eta orduan, adibidez, lehen aipatu duzu Azkuna zentroan egin nuen irakurketa urtarrilean, aurtengo urtarrilean 3 egun eman dituen liburu osoa irakurtzen, liburu amaitu aurretik. Amaituta zegoen, bestela ez nuen eskainiko horrela, baina oraindik ez zegoen erabat amaituta. Eta bereiek ere etorri ziren, eta orduan beraiek hasi ziren irudiaren bilaketan nik liburu amaitu aurretik. Eta hori, oso ondo nola, ezakit, baina horrela da, oso modu organikoa. Egun horretan harriak ekarri. Gaur ere bai. Ni ahaztu dut nire harriak. Harri bat, bai. Ni ahaztu dut, jaso nuen bat, hartu nuen bat alondegian, eta gaur esan da, ekarriko dut harriak, azkenean, beste gauz ekarri, behar ez dut harria ekarri, baina... Bai, harriak dira gauza bat miragarria, ezta? Ez dakigu zenbat milaka urte dituzten, bizirango gaituzte gu desagertuko geha, denak eta harriak geratuko dira. Eta beti hartzen ditut harriak, mendira joaten naizenean. Ez naiz estraktibista, baina beti itzultzen naiz etxera harriren batekin. Eta Azkunara eraman dituen harriak. Izan zen ere simbolikoa, zen espazio horretan egiten zen azkeneko ekintza. Ze Azkunaren zati bat, banku batek erosi du, orduan erakunde publiko bat privatizatua izan da, beste behin esan eta hori askotan gertatu da Euskal Herrian. Eta, desagerpena berriro. Desagerpena, bai. Baina ez da nostalgiatik, da, kontzientzia hartze batetik, ez da? Gizarte eredua esan duzu bezala, ez? Zenbako gizarte eredua gauen alditzen. Hauxe da. Mila esker zuen lana hori, zuen lana batik, bai.
Eta etortzagatik, eta Zagatik, eta bai, entzuteagatik. entzuteagatik, hori Aditzeagatik. Hori da, bai, eta galderarik iaz badago, igual. Ba, hemen amaitzen dugu. Bai, hori da. Hemen bukatuko genuke. Mi esker. Justu ordu bat. Bueno, oso ondo. Pixka gutxiago. Oso ondo. Zuei. Benditu. Ziur zuzenean erreproduzitzeari utzi nahi diozula, baitu.